Tira! Zuen nominak! Azkar! Txiribiton! Karri zurea! Tira! Ekarri! Lortu dut nahi nuena! Gora Melokotonia! Baixo! Gora Melokotonia! Aixu, paraguaio jauna. Zer! Tira, izta ofenditzeagatik, baina nerea politxako bada, Nerea politxen ematen diate, hona nahi zeo, bai. Berdea, bai. Nahi, txain probaten berde. Txain bizkar. Berdea ere politxaka, Bai. Zer dotore! Ez dakit. Amorro ematen dit zuri ematea, baina agian politena gorria da. Politena gorrian, hautzea superbatze. Ai, ezin dutik. Txipton! Gorria, gorria, bai. Gorria oso polita da. Bai, ez dakitze. Berdea ere. Begira. Melokotonio, begira zer dudan eskuetan. Zer! Utzik akean. Zure traste hau! Altxe eskuak zuk orain. Mirri, kendu izkio dominak. Txiribiton, ekartzak beren makina gaizto hori. Ekartzak Txiribiton. Orain ikusiko dugu zer egin behar dugun zurekin. Mirri, Txiribiton, zer egin dezakegu orain? Berak zahartu egin nahi izan gaitu, ezta? Melokotoniarekin, zopa ingo du. Zopa ez. Badakit, berak zahartu egin nahi izan gaituenez, guk gaztetu egingo dugu erabat. Nahi alduzue? Bai! Zahartu makinera! Zahartu makinera, Melokotonio! Eman honi, kontuz. Ojo. Txiri, bostu, jakaso begin. Nahiko izango da. Eskatxo bat gehiago. Ea zer gertatu den? Ai. Melokotonio! Nuntza... begira! Begira non dagoen! Nortzara zuen mutiko? Melokotonio! Melokotontxio, esan baduzu melokotontxio. Eta orain txintxo altzara? Bai, orain txintxoa da! Ni badagixe den honena txintxo izateko. Zer? Hemen txustea gazte izen eta hemen aurre seguro lagunduko diotela txintxo izaten. Nahi alduzu hori egitea? Hemen txutziko dizuegu ba. Gazte izen zuek ondo ezi ezazuen eta hemendik aurrera gizon hon bat izan dedin. Ados? Hala, txero bat eman diezaiogun, animo emateko! Agur Melokotontxo! Mirri eta... Zer? Eta dena, mirriri esker. Ni esatean nikoan, hemen gazte izten ditugun aurtxo guztiei eskerrak irabazi dugula gaurko abenturatxo hau ere. Gaurko olimpiada! Beraz... Aixa txerri, baina orain beste hoxo falta seguk irabaztea. Zer? Egu berritako olimpiada irabaztea. Bai. Nahi alduzue gurekin batera olimpiada hori irabazi? Eta olimpiada hori irabazteko gauzik onena agian kantu egitea izango da, ez da? Olentzer hori egingo diogu kanta bat? Tira ba, Olentzero! Olentzero zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatz egitera. Aditu duenean Jesus jaio dela, lasterka etorri da berri ematera. Horra, gure Olentzero, grita hortzetan dula eseritan dago, zaborrak ere baitu arrautzotxuekin, birak berendatzeko trigarroakin. Olentzero buru handia, entenimentuz jantzia, batarratzean edan omen du amararroko zakia.
Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia. Olentzero gurea ez dindugu ase, bakarrik handizkigu 10 txerri gazte. Saietskita Solomo makina bat ezte, Jesus jaio da eta kontsola zaitezte. Horra, horra, gure Olentzero, tripa hotzetan dula eserita dago, kapoiak ere baitu arrantzatzuekin, bilar merindatzeko tiragoak Olentzero buru handia, entenimentu jantzia, Martarratzean edan omendu amararruko zangia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia. Olentzero dakarki atsegin kapoza, jakin baitu mendian Jesusen jaiotza. Egun argi honetan alaitu bihotza, kanpo eta barruan kendu azkarrotza. Horra, gure Olentzero, tripa hotzetan dula eserita dago, kapoiak ere baitu arrantzatzuekin, bilar merindatzeko tiragoak Olentzero buru handia, entenimentuz jantzia, Martarratzean edan omendu amararruko zangia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia. Olentzero begi gorri, non harrapatu arrai hori. Zurri olako arkaitzetan, Martarratzeko 11-etan. Mila esker hautsak, eskerrik asko! Posgarria izan da zuekin hemen izatea! Oraindik ez dugula maitu, Falta da gurekin aritu direnak agurtzea, Eta gurekin batera izan ditugu personai gaizto horren papera eginik, baina barnean persona bihotzoneko 2 izan ditugu. Aizbea eta Mikel! Melokotoni eta melokotontxoa! Eta 2 kantari jator, Eskanis eta Sandor! Aizue, nik uste horrela ezin dela maitu, Ez. Ezin da horrela maitu. Zuek denok izango duzuen, noski, boltsikoan zapiren bat. Badaukazue, ez daukanak ondokoari lapurtzea dauka. Eta zapirik ez baduzue, jertze batek balio du, alkandorak ere bai. Bufanda, galtzerdia, igual dio, edo zein Papertxo bate balio du. Baina garrantzitsuena, zapi zuria kantatzea da, Ea erakutsi denok zapia. Horixe, zeo zeatera! Ea zapi gehiago oraindik. Zapi zuria! Zapi zuria! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Ainazu aldrebesena, mirrik irtena, farreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, puilan kalkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera.
Inongo grazirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inor nahi badu asperdu, txirriri deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera,